Bai, bueno, elkartzen ari gara, gure ikastolak hartzen dituen herritako alkate guztiekin, gure Nafarroa oineza aurkezteko, ez? Gure helburua da, beraiek ezagut dezaten zein den egiten dugu lana, zein den Nafarroa oinez honen helburuak, eta, bueno, ere aldi berean jakinaraztea, tartean, bai guk beraiei saiatuko garela ekarpena egiten, jarduera desberdinak egiten, baina beste momentu batzutan beraiek guri lagundu beharko digutela, eta, bueno, bada lehenengo kontaktua beraiekin. Osotara ikastolara etortzen dira 14 herritatik ikasleak, Iturmenditik Iriberriraino. Egin ditugu 6 bilera dagoeneko, saiatu gara taldekatzen alkateak, bakarrik falta zaigu bakarra, Arakil aldeko alkateekin, eta alkatez gain gainera egon gara mankomunitateko presidentearekin. Orduan, taldetxoak egin ditugu geografikoki gertu daudenak, baina, iaia guztiekin egon gara. Aurten gertatzen da, maiatzan hauteskundeak, udal hauteskundeak izanen direla, eta ziuraski alkate asko aldatuko direla, orduan agian kurtso hasieran, helduen kurtso hasieran, edo uda garaian beste buelta bat egin beharko dugu alkate gehienak berriak izanen baitira. Beraiek ezagutzen dute ikastola, urteetan erakutsi dute konpromisoa ikastolarekiko, eta oraingoan ere adierazten duten jarrera oso positiboa da, eta prestutasun handia laguntzeko bai Nafarroa oinez egunean, baita urtean zehar eginen ditugun ekintzetan. Harrera bikaina izan dugu.